Gaueko 12:07 pronostikoak betez 22-6 irabazi zieten eren egun Elordik eta Mari Ezkurrenak Altuna eta Imazi Oiartzungo Madalen Soro pilotalekuan jokatutako Masters nagusiko ligaxkako 3. jardunaldiko lehen norgehiagoka gogoratuko dugu. Elordik eta Mari Ezkurrenak orain 2 aste aurreko jardunaldian atxeden hartu zutela. Aurrekoan berriz irabazi egin zieten Otxandion 22-18 Larrazabal eta Zabaletari, eta Altunak eta Imazek berriz joan den jardunaldian galdu egin zuten Artola eta Arrezustaren aurka Elizondon 22-17, eta Gipuzkoako bikoteak burua altxa ezinik jarraitzen du jada 3 partidetatik 3 porrot jaso baitituzte, eta une kritikoan daude une honetan, eta kolokan dago euren Masters honetako etorkizuna. Ikusiko da zer gertatzen den hurrengo jardunaldietan, baina ia partida guztiak irabaztera derrigortuta izango dira playoffetara sailkatu nahi badute behintzat. Partida hasieran ikusi genuen Jokin Altuna jokatzeko zegoela, bagenekien atzean Jon Mari Ezkurrenaren nagusitasuna erabatekoa izango zela, eta horregatik Altuna hasiera horretan lehenengo sakea jada motzean eginez ikusi genuen jada partida nahasteko asmoz, hasia zela, eta lehenengo tantoan horixe erakutsi zuen, sekulako lehen tantoa jokatu zuen, bere ganatu zuten gainera, ondoren gantxo Elordiri oinetara jokatu eta Aitorrek ez zuen eramaterik izan, 3-akora arte partida oso berdinduta joan zen, baina hortik aurrera Mari Ezkurrena nagusi izan zen eta erabat bizkarra erakutsi zion Ander Imazi. Horregatik lehen etenaldira 12-6 heldu ziren, eta hor nabarmena izan zen partidaren gidoia. Imaz jada une batetik aurrera denbora guztian 7. kuadrotik atzera, Jon Mari Ezkurrena ematen, eta batez ere aipatu nahiko nuke Aitor Elordik aurrean egin zuen norgehiagoka. Jon Mari Ezkurrenak ikeragarri jokatu zuen, eta horrek eman zion aukera Elordiri aurrean tantoak amaitzeko, baina Aitor Elordik erakutsi zuen ausardia ere azpimarratzekoa da. Izan ere, atzelari jotzaileekin jokatzea aurrelari askorentzat ez da erraza izaten. Ikusi besterik ez dago Larrazabali esate baterako zer gertatu zaioen jardunaldi hauetan Zabaletarekin, eta kasu honetan Aitor Elordik ikusten da oso praktiko jokatzen duela atzelari jotzaileekin jokatzen duenean. Berak ere hartzen du protagonismoa, berak nahi du ere partidako pisua eduki, boleaz, ezker gantxoaren bidez, botez ere kolpe bizikoa da, horiek guztiak baliatzen ditu, eta eraneungoan ere alaxe egin zuen. Jokin Altuna erabat jokoz kanpo utzi zuten, oso behartuta sartu behar izan zen Jokinia pilota guztietara, eta jokaldiak egiten saiatzen zenean dagoeneko nekatuta zegoen, eta ondorioz ez zuen tanto asko amaitzerik izan, eta azkenerako erabat nagusi izan ziren. Atzean Mari Ezkurrena bigarren zatian ere eman jarraitu zuen, aurrean Elordik oso partida ona egin zuen, hor Jokini ezker gantxoarekin eta kontrakantxa bilatu eta defentsarako gauzak zailduz, aurrean ere jokatu zion, eta hori ere azpimarratzekoa da, eta atzean Ander Imazek ez zuen ezer handirik egiterik izan. Hor atera zuten pilota horrekin jaun eta jabe izan ziren, Altunak eta Imazek ez zuten ezertxo ere egiterik izan, eta azkenerako aipatu dugu moduan partida 22-6 amaitu zen, gainetik pasatitzaizkien Elordi eta Mari Ezkurrena, txapelketa hasieran favorito ziren, Maiabiakoa eta Berriozarkoa, eta bi partidatik biak irabazita berresten ari dira favorito izate hori, eta gainera ikusten da bikote bezala oso ongi hartzen dutela elkar, eta kimika handia dagoela euren artean, eta aldiz txamponaren beste aldean Altuna eta Imaz daude, askotan jokatu dute Mastersa elkarrekin, lehen edizioa 2020an izan zen, eta oker espaldimanago 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,
zazpigarren edizioa dau, zazpitik seitan behintzat elkarrekin jokatu dute, eta esango nuke gehienetan ere finalera sailkatzeko, zazpitik bostetan eta bostetan finalera sailkatzeko beta izan dute, baina ez dute finalik irabazterik izan, eta aurten behintzat orain ematen duenagatik, hor Larrazabalzabaleta eta Ezkurdia Albisu ere punturik gabe daude momentuz, eurek kerrezpaldin banago, euren arteko ez Zabala Iztu eta Larrazabalzabaleta izango da, hurrengo partida etzi, bihar, zeran, Lizarran, eta hor ikusiko da, Larrazabalek eta Zabaletak lehen puntu hori bera ganatzen duten, baina Altuna eta Ima ziur Zabala eta Iztuetari bultzaka ariko direla. Beraz horixe, esan beharrekoa, etorkizuna beltz, Altuna eta Ima zentzaten Mastersean, ikusiko dugu, ea zer gertatzen den hurrengo jardunaldietan, Elordik eta Mari Ezkurrenak 2-2 irabazitak, gogoratu Elordik eta Mari Ezkurrenak 22, Altunak eta Imazek 6, Oiartzunen.